Mainu, Santo Tomas feria pasazaigu eta zu joan zara feriara. Talo bat jan, talo merke horietako janda, ganadua ikusi eta ferian giroan ibili eta boleto batzuk erosi eta horrela. Eta gaur, zeure 50 metro kuadroko apartamentuan zaude, zeu eta aurrean duzun txerria. Zozketan tokatu zaizuna. Boleto batek ala esan da, nago orain eta hemen, baina enago bat ere ziur, hain suerte ona izan den. Zu igarri garrarkitzen zera, nago ondo igarria, nere etxian lodituko de Donostiako zerria. Donostiako txerria dago, zurbil argal eta plako, nere gandikan mainu ez dezu, aragirik aterako. Begiratuta oso argala, danok ez dauka grazidik, nire etxian lodituko dedutziko zaitut bizirik. Bizirik utzi behar nazula, azkar didazu erantzun, jakingo nuke gaur bazkaltzeko, ze prestatuko didazun. Egi garbia esango dizut, ez du balio gezurrak, jainku mendiko harto apurtu eta aritzen eskurrak. Arantzazuko kalendario bat, garbitu gabeko gela, zure sukalde beltzean nago, nere etxean bezala. Zuhiltzea eta kurrunkada horiek ez dute eiten grazirik. Beste 10 bat urtian ere zainduko zaitut bizirik. Beste 10 bat urtean behar omen zure mendekua, ta zure sofan izango alda, txerri batentzat lekua. Bai ezate izute zaite izan, egundo ere tristia, bio batera biziko gera ni eta zerri gaztia. Zerri gaztea maite dezula, badet nahiko enbarazu, gauetan zure ohe aldean, loiten utziko aldidazu. Era horretan izan ginteke, 10-etikan 7, oian gainian nik egingo eta zuk oiaren azpian. Beraz nahikoa ona izan da, boletoak eskainia, ni izango naiz mainu kortazuk, behartzen un konpainia. Zue bilok, akaso ez dezue jakingo batzuk, baina gure herrian Zarautzen herri honetan badaukagu naturgune eder bat, biotopua. Biotopo edo naturgune horren erdian golf zelai bat dago. Zu baino golf klubeko bazkidea zea. Sozioa. Golfeko sozioa zea eta zure galtzerdi zuri eta polo dotoria jantzi da.
lehenbizikoa izan zea gaur golfeko klubea juten, golfea juten. Jantzitu zuzure galtzerdi zuriak eta poluak eta han juntzea golf zelaira. Jo ezu aurreneko kolpia, aliatu zea bigarren zuloa, kolpez kolpe eta ara nun topatu ezun aitzol, zelai erdilan akampatuta. Pankarta badauka kanpinetik zintzilik. Golf zelaiko lurrak herriarentzat. Golf klubeko kidia Mañukorta eta zelaian akampatuta da ona Aitzol Barandiaran golfeko lurrak herriarentzat eskatuz. 3 minutu, 3, 2, 1. Baserritar dirudi, golfista bat baino, lehen bi 3 pelota eta 4. aino, zure pelotez nago pelotetaraino, pelotetaraino. Artista hundi banaiz nago igarria, bandera zintzilik albotik jarria, hau herriarena da nerea herria, nerea herria. Golfistaren trajea, 5 euroren truke, gutxinez izango itu 81 urte, arriskurik gaundina, olakoek dute, olakoek dute. Eskola ikasi nun badaukat kultura, beisbol kontuan ere nahi dedan modura, artiste hoberik etzen jaioko mundura, jaioko mundura. Makila hartu eta ekin eta ekin, terrenoak bete arte zulo handiekin, herri lurrekin ezin da jolasik egin, da jolasik egin. Gizon itxura dauka badua txulura, begiratuta hartu da dukan itxura, jomakidakin eta badua zolura, badua zolura. Itxura zaharra zoirik ezin zaio kendu, eskutan makila bat dula esaten du, hobeto beste nunbait sartuko bazendu, sartuko bazendu. Ala ere azigera gaur hemen kantari, entzule ona ere badegu ugari, amendik eskutauari, baina parra hori, baina parra hori. Jainko mendi luzaro dauka aipatuta, terreno ura ondo mantendu oiduta, bestenak izorratzen berea zainduta, berea zainduta.